sei hilabete dara mazkigu genozidio honekin, gezurra dirudien arren, ba, jarraitzen dugu. Olako sarraskiarekin inoiz ezagutu ez dugun zakarkeri honekin eta guztioi salpikatzen digu, guztioi, bai? Hau, giza eskubideen urraketa izugarria delako. Eta gaur, ba, pixka bat azaldu nahi genuen, naiz eta ba, itz politiak esan estatu batuetatik eta beste politiko batzuen gandik, ba, armen salmenta bukatuko dutela edo ez dutela egingo edo horrela, baina gero praktikan jarraitzen dute berdin-berdin. Orduan nolapait hitzakin, bueltaka-bueltakan, baina neurririk ez da hartzen, ez da zigorrik jartzen, ez da harreman diplomatikorik bukatzen, ez da nazio batuen erakundetik kanporatzen Israel. Orduan zen neurri, zer egin behar dute gehiago palestinarrek, ba, neurriak hartzeko, ez? Sei hilabete dara mazkigu, asteartero elkartzen gara, batzutan konzentrazioa, beste batzutan manifestazioa, eta jendea hemen dago ikusten duzue, ba, asteartero badagoela talde nahiko desente bat, ez da undia, noski, ba, izaten ari den genozidio honen neurgirako, baina bueno, ba, hemen mantentzen gara eta jarraituko dugu. Orduan, balorazioa, ba, bueno, ba, positiboa da, ez? Naiz eta gehiago nahiko genuken.